nik hitz egingo dut pixka bat Nafarroan, gaur egun hezkuntzan dauzkagun erronken inguruan, pixka zein den egoera orokorra eta zeintzuk diren heldu beharko genizkion aferei, ez? Eta hor zehaztu daitezke pila bat, baina bereziki agian 5 aipatu nahiko nituzke, ez? Lehenengoa da hizkuntzaren auzia eta hizkuntza ereduak eta horren inguruan daukagun egoera. Egia da, laburra azaltzea ez dela erraza, ze hor daukagu batetik zonaldearen zatiketa, zonalde diskriminatua, zonalde euskalduna, eramuez euskalduna, baskuen zeren legeak eragiten duen banaketa horren ondorioz gertatzen zaigun, daukagun egoera. Batetik dago hori, baina beste aldetik ere dago, Nafar gobernuak bere momentuan ere eta bereziki euskararen bultzadari edo euskarak izan zituen erronkei, muga jartzeko ingeleraren modernitatearen aitzaki horrenpean ezarritako hizkuntza ereduan. Gaur egun ere epaitegietan dagoena eta ezbaian dagoena. Nolabait elkartzen zaizkigu bi adarroiek, batetik badugula zonalde diskriminatua eta gero hizkuntza ereduak. Horrek eragiten du, modu batean edo bestean, Nafarroako ikasleak ez dutela euskararen ezagutza minimo bat. Ze gaur egun, 60% baino gehiago, ez du euskararekiko harremanik, ez? Orduan, aurkitzen gara egoera batetan, zeinetan euskararen ezagutza minimo hori izan beharko lukeen gure erronka. Ereduetatik haratago, ez dugu hitz egin nahi, ez til, ez A, ez B, ez G, ze gainera gurean alfabeto oso bat sortu izan da, eta gure helburua izan beharko litzateke ezagutza minimo hori bermatzea. Azken batean, gaur egun daukagun egoeraren abiapuntua da hori, familiek, uneko altu batek ez duela euskara aukeratzen. Eta gainera, orain ingelesaren eredu horrekin, eta entza oso pozik familiak daude eredu horren hautaketan. Nahiz eta egin diren frogek, agerian usten duten, eredu horretatik ateratzen ari diren ikasleek, ez dutela ingeleseko maila egoki bat lortzen. Hor daukagu ere, finkatu izan nahi dituzten funtzionario ez, finkotu dituzten postu horiek ere ingelesara joan direla, azken batean hor egin den estrategia guzti hori. Aldi berean daukagu nolabait zonalde diskriminatuan gutxinaka euskararen eskakizun horri bide eman behar izan zaiola, herri mobilizazioagatik, hor egon diren mugimendu guztiengatik, eta gutxinaka hasi dira hainbat lerro irekitzen. Gaur egun ez da nahiko genuken egoera, baina gutxinaka horri ireki da arrakala bat, oztopa handia suposatzen dituena, hainbat herritan ere pentsatu behar izan dutena heltzen dioten erronkari ero ez dakite benetan nora llegatuko diren eta euren seme-alabak 2 urte dituztenean egoera segurtasun falta hori dakarren guztiarekin. Guretzako erronka hor ere argia da, gu euskara sustatu nahi dugu eta euskara sustatzeko bidea zonalde diskriminatu horretan lerro gehiago irekitzea da eta ere ikastolek egiten duten paper horren aitortza, azken batean euskararen bermea zonalde diskriminatuan ikastolen mugimenduak ere ekarri izan du. Orduan guretzako hor puzle hori gutxinaka enkajatzen joan behar da eta oinarri batekin eta da euskararen irekiko atxikimendua eta euskararen ezagutza bermatzea. Horri lotuko nuke euskararena, lotuko nuke bigarren zutabearekin dela landa eskolak, zonalde despopulatuak, horre badira urte batzuk egon izan direla zonalde diskriminatuan gainera hainbat kasu, zeintzuetan landa eremuko eskolak itxi egin izan dira euskarazko eskaintzarik ez dutelako. Hau da, herri txiki batean zeinetan haur gutxi dauden eta gainera eskaintza ez dago euskeraz, ekarri du ikasle horrek ondoko ikastolara joatea edo dena helako. Eta azken finean horrek eragiten du landa eremuko eskolen itxieran eta despopulazioan ere bai. Gaur egun Nafarroan landa eskola desente daude, bertan egiten lana izugarri polita da, beste
Bueno, lan egiteko beste moda da, eskola txikiak dira, adintarteak, ez gaudela ere irakasleak oso prestatuak adintarte ezberdinekin aritzeko, eta hor askotan aldarrikatu izan da ere formakuntza espazio horretatik. Baina, bueno, hor dago, jende bat, lanean, esparru bat, eta, bueno, gainera, uste dugu, zonalde horien despopulazio egoerari aurre egiteko, hezkuntza dela bitarteko bat. Eta, bueno, horre badauzkago adibideak Europako beste herrialde batzuetan, segintzuetan hartu dute hezkuntza zutabe gisa despopulazioaren arazoari aurre egiteko. Eta Nafarroan gaur egun, ekialdean, lizarraldean ditugu zonalde asko, benetan arriskuan, arrisku oso larrian. Eta horietan gertatzen ari dena da, hezkuntza azkenean adintarte txiki baterako eta gero badatoz Iruñara. Eta horrek egiten du herri horiekiko desatxikimendua eta orduan zonalde horietan garapen ekonomikoa, bizitza, etxe bizitza, horrek guztiak ez izatea segidarik. Orduan guretzako izan beharko zen hezkuntza zutabe eta bilatu behar dira moduak, eta ez da bakarrik eskola txikiak bizirik mantentze hori, baizik eta landa eremuari loturiko ikaskuntzak bermatzea, adibidez, nekazal zonalde batean baldin bazaude, bagian nekazal eremuko irakaskuntza batzuk bermatu marko liraketeke bertan, edo horrelako estrategiak, foko horietara jendea ere hurbiltzeko modu bezala edo horrelako zerbait, Bestetik, eta ere lotuko dute euskararekin, azken finean hau ere dena gurpil batean doa, batetik bestera pasan gintezke, baina euskara fobiarekin, eta horrekin guztiarekin daukaguna, Nafarroan bizi izan ditugu, eta bizi ditugu ere, garai gogorrak erasoen inguruan, eta hor izan ditugu testuliburuen debekoak, Euskal Herriko maparen satanizazio batzuk, eta hor egon ziren bat kontu, Eta orduan ez da euskararekin bakarri baizik eta gure kultura transmititzeko bideak ez direla errasak, eta hor euskal kurrikulumaren behar hori ez teorikoa baizik eta ia praktikara garatzeko behar bat agerikoa dagoela. Ez testuliburuetatik haratago, delako ere, beste esparru bat irakasleok landu aldituguna gure ikasgela barruan. Gaur egun badaukagu eguneko bat dagokiguna guri kurrikulum horren ezarpenean, baina ez dugu probesten. Egia da, hezkuntzan azkenean burokraziak, papeleoak, egunerokoak, eta hori landa eskoletan oraindik zama gehiago dauka, baina horrek nolabait ez digula usten ere aukera hori benetan garatzen, eta badaude hor bideak eta irakaslegoaren borondatez, eta badaude toki askotan eta proiektu asko garatzen direla horrela, baina sakondu beharko genuken zerbait bada, azkenean hizkuntza eta kultura elkarlotuz lortuko dugulako benetan, gure herriarentzako zera hori. Lehen euskararekin ez dut aipatu, baina gurpil horretan ere, ez dago bakarrik mapa, baina gero ere etapa desberdinetaz ari garenean, euskararen egoera eta kulturaren transmisioa ere oso ezberdina da, Adibidez, 0-3an, Nafarroan, hezkuntza etapa bezala ez dago errekonozitua, orduan zaintza espazio batera bezala bideratua dago, horrek dakarren guztiarekin, eta horre euskararen gabezia nabarmena, bereziki aipatzeko agian Iruñako aurreskoletan egon den guztia. Gero bestetik egongo zen errekonozimendua, hezkuntza etapa bezala, errekonozimendu horren beharra, eta hor egin den borroka handia eta jarraitzen dena, lorpenak dituena, eta hor ere bide bat. Baina gainera igotzen bagara, lanbide-heziketetara, unibertsitatera, euskararen presentzia hutsaren hurrengoa da. Orduan, gero nola euskaldunduko dugu lan mundua, nola euskaldunduko dugu baldin badaukagu mozketa hori, Orduan, hor, kultura, euskara, pixka bat dena elkarlotuta. Bestetik, eta, ere, hausnarketa bati heldu beharko dioguna, eta ez da erresa izango, baina nik uste dut heldu beharko diogula momentu batean, eta da digitalizazioarena. Gaur egun, Chromebookak ailegatzen dira txurroak bezala, eskoletara, eta gaur egun ikasleen kompetentzia digitala da inoiz baino baxuagoa. Ditugu pantaila pila bat, baina gure ikasleak ez dira gai
testu prozesadore bat, behar bezala erabiltzeko. Orduan hor aurkitzen gara hausnarketa baten beharrean, ze ematen du, hor daude iritzi desberdinak, digitalizazioa bai, baina nola, hor hitz egin beharko da, gaude batzuk, beste zerbait pentsatuko dute, nik uste dut eskolak hor paper konpensatzaile bat bete beharko lukela, eta pantaiak egunerokoan oso presente daudenez, agian eskolak kendu beharko lituzke, pixka bat bere esparrutik, edo gutxienez bestelako, eta Chromebookak, eta guk Chromebookak etortzen dira, esaten dugu, eman diru hori aurre hezkuntzan materialarentzako, ez dugula hori behar, agian nahi ditugu harriak eta altzairu bat egurrezkoa. Baina, hor, pixka bat nola, hausnarketa horri nola heldu, trampan ez erortzeko, aldi berean ulertuta, digitalizazioa dena bezala ongi erabilita egokia dela, baina horre hausnartu beharko dugun zerbait badela. Gero, eta horrela pixkat, EAeko hezkuntza legearen testuinguru honetan, eta Nafarroan ere horren gaineko kokapen eta hausnarketa bat iaz egin genuen espazio desberdinetan, eta guk ere Nafarroan ikusten dugu, lege propio baten beharra. Euskararen normalizazio edo gutxieneko ezagutza hori bermatzeko, kurrikulumaren ingurukoa, hainbat kontu daude, segregazioa, ditugunak, pelota handi bat, eta uste dugu hezkuntza lege baten beharra dagoela, eta horren gainean hasi beharko ginatekela pentsatzen. Iaz, Nafarro hezkuntza departamentutik, egin zen itun sozial baten bila aritu ziren, sindikatu ezberdinak, eragile ezberdinak bildu zituzten mahai baten bueltan, baina esan beharra dago izan zela aurpegi zuriketa ariketa bat, ze hor funtsan, azkenean sindikatu asko atera ziren, ez zutelako ikusten hori inorazi joanik, oinarri bezala hartu zen Espainiako beste komunitate baten eredua, baina gainera batzuetan ez da izena ez zuten aldatu zirriborro batzuetan, hau da, kalko huts bat beste toki batetik ona ekarrita, hemengo eragileek babestu zezaten, hezkuntzaren esparruan babes bat zegoenaren irudi hori eman nahian. Azkenean, ez zuen aurrera egin zuen bere moduan, baina ez zuen lortu behar zuen babes eta zera guzti hori. Baina, bai egia da, azkenengo paragrafo batean, hitz egiten zela Nafarroak hezkuntza lege bat beharko lukela. Eta behintzat, horri helduta, gure ustez, badela, modu bat, zerbaiti heltzeko eta errateko mahai gainean edo jartzeko mahai gainean, Nafarroak behar duela hezkuntza lege propio bat, eta horren gainean hausnartzen hasi beharko ginatekela. Eta gainera, bestalde daukagu EAeko hezkuntza legea, zeinetatik asko ikasi dezakegun, bere birtute eta katxekin, eta jakinda ere, Nafarroak berezitasun batzuk ere badituela, baina uste dugu hor eredu bat izan dezakegula, beste toki batzuetakoak ere, eta gutxinaka gure bidea ere egin beharko genukela, komentatu dituan arazo guzti hau edo bide bat emateko.